Pilotazaleok, zestazaleok, gau ondizuela, Gernikako jaialai pilotalekuan gara gaur ere, lehengo astean izan genuen etenaren ondoren hemen gara berriz ere, eta gaurko partida hause izango da, alde batetik, Goikoetxea eta Etxeto, bestetik, Johan eta Del Rio, Goikok eta Etxetok, bigarren partida dute, lehenbizikoa bi eta huts irabazirik, eta hirugarrena izango da Johan eta Del Riorentzat, hauek egoera kritiko xamarrean helduak dira, bi eta huts irabazten baldin badute, barruan izango dira, final erdietan bi eta bat irabazizkero, tanto aberasak erabakiko luke, eta galtzen baldin badute berriz, egin beharrekoak eginak izango dituzte. Ibon Aldazabal, gabon dizula. Gabon, Xavier. Ze ikusi behar dugu gaur? Bueno, nik uste partido darra ikusiko gule, favorituek Goiko eta Etxeto, pareja oso fuertie, lehenko partiduen maila ondix erakutzi ben, eta favorituen eta ikuk eure dizela, favoritu ondixenak espadie. Baina, Johanek eta Julenek aurreko hastien, azkenengo jornadan, galdi ben, baina maila ona erakutzi, zixi irabazitxe eta aurkari gogorrak izango izela erakutzi ben. Aukerak ikusten dizkiezu? Nik uste, ja presinioie kendu bela, esaten da bela, nahi ez irazin bida bela, baina badakixe hori aurreko bikotia ondixi dela, eta horrek presinio puntu be bajatu itxetze, eta nik uste danekin urtengo da bela, joko alegre bat inde, eta partidu bolitxe ikusiko gule. Ibon Aldazabal gusture etortzen da Gernikara, bai Anne Murua Mendiaraz ere, gabon Anne? Gabon, Xavier. Gaur ere giro bikaina eta partida ere alakoxe espero dugu. Gaur ere beteta egongo da, astelenero badirudik gauza bera esaten ari garela, baina hau da poza, hau esatea pozgarria. Hori da. Eta partida esandakoa, partida estu bat ikusten dugun, Beaskoetxea eta Lopez estutu zituzten Johanek eta Del Riok eta Goikoetxea eta Etxeto, zergatik ez? Hori da, estutu baino gehiago, itolarrian eduki zituzten, baina ez ziren partida irabazteko gai izan eta ikusiko dugu gaur estutuz gain, irabazteko gai ere izaten diren. Ikustekoa izango da gaurko hau, puntu garrantzitsuak denak, baina gaurko hauek ere alaxe izango dira, txapelketa aurrera doa eta. Sailkatutako bikote bat badaukagu, kanpoan geratutako bat ere bai, gainerakoak kinkalarrian. Eta hor duzuen hau, hemen musika izaten dugu, eta giroa jartzea zarturatzen den beste lagun bat ere bai. Hemen lehenbiziko irudian duzuen hause, mutiko bikain horixe. Humorez ere bikaina, Unai Narbarte. Ezagun pixka bat gehiago. Nire izena dakizu moduen, Unai Narbarte da, jaialaien egiten dute dinamazitzaile edo speaker esaten dabe moduen. Eta zuek azte bai, Gernika!
Nahi Narbarte aurkezle, showman utxa. Gaurkoak pasillo eta guzti, niri txalo zaparrado bat bota hostien, baratoz, peloterize, balan. Eta nire astelenetakoa bihurtu da apurtxu behar rutinan, ez? Lanera joan hostien, musikarekin etortzen da nire furgoan, topera, eta gero hona altzen azenien, beti gogoratzen da apurtxu lanean dauzen guztiekin, ez? Azkenien hemen jende asko dau lanien atzetik ez dara ikusten. Barran egoten diena, kantolatzaileak eta guztiei, agur bat emon, eta ja zelan doan aste guzti hori, eta bestea dena. Eta, gero zuzenean ja nire lekura joaten naz, eta horazten naz, dinamizatzen, animatzen, eta ikusten ia zerolako giroa dauen astelenero, eta laguntzen, purtsu bat, goratxua egoteko espektakulo hori. Adi egon, betetzen ari zara, superdiesel! ¿Superdiesel qué era? Ni puta idea. Lo primero que ha venido. Eta hainbeste, espero dugun Eskolabel Winter Series. Kapelketako partidueri hasiera emango dutzagu. Gaurkoan, lau pelotarizek inala bizi. Aurreko kuadratan, fenomeno dabilen, Jon Olona! Kapelketa honetan, eukidoguz, ikote oso boteretsuek eta izen askogaz, bat edo bi esatekotan, zelan ez bilotzez, garandik alekerik abeti ez. Xavier Pelokor, Barandika! Gerniken buruzino bat uste egon dela, azkenengo 8-10 urtietan esango dugu etortzen zen 50 persona, beti familiartekoak eta betiko frontoiko gizonak, ez? Ikuskizuna gure jaialdi mota honek egin dago jente gaztea erakarri dago, ez? Eta orduan baia da beste rollo bat, bai gizonezko, emakumezko, neska, gazte, mutil, danak bateratu deuz, eta gero eta pelota salagoa da, bai. Jenteak ulertzen dago gehiago jokoaz, badaki ze zailtasun dagoen pelotakada bakoitzan, eta horretan jarraituko dugu. Kriston partidu urtetan dadiz, nik ez da izaitzen gun, edo errezetan guazko, edo zuze pasetan da, beti bueltak egoten die, empatiek, desenpatiek, azkeneko tantuek, emozioa. Erkiagaren errebotea, orgo aukera, eta ez markatu! Ormabikoarekin mehatxu egin eta zabalera ekarri du Erkiaga. Eta ni olatuen moduen, ez? Olatu datorrenien hartun da eurek askoaten naz, eta apurtxu bat saiatu behintzet animo hori sartzen gorputzen, eta bizi deizen zer dan zestapuntia, zer dan jaialaiko gau bat, ez? Ikuskizun bat, bere esplendorien edo bere osotasunien. Olatua garrapatu eta baliatu bakarrik ez sortu ere egiten ditugu Nahi Narbartek. Gaur gorriz jokatuko duen bikotea, Goiko Etxea eta Etxeto. Nero joko iten egon ez, gauzak ere aldea eta zizkit, erromate pila gotaitu lehenengo zetien da gauzak ondatea dira. Un partido al principio muy duro, no, estaba un poquito perdido en la cancha. Zeto igual rodaje pizza falta zitzakola, ondarri biti jokatu da bezeon, baina behin ja neurriak hartu ditula oso ondo bildu. Poco a poco, hablando con Iñaki, me juego un poquito mejor. Partida asko geratzen diala, eta aurrenengo postu horietan mantentzen jarraitzen dugun. Bikote gazte bada, ilusio askoekin dago, erritmo asko ipiniko dute. Jóvenes, tienen fuerza, tenemos que jugar serio, como hoy.
Del Rio bere eskuma ateako du, Johanek errematiak, eta, bueno, saiatuko gara, guk gure ritmoa mantendu, eta behaiek fokus kanpola bat. Tenemos un equipo para ganar el torneo. Lehenengo partida, guenikan txapelketazko behatzen da, hankak lurrian urbitzen jarraitu berdeu. Vamos a hacer todo para ganar y ofrecer un grande espectáculo. Eta emaitza oso importante izan, lan egiten jarraitu berdeu eta hurrengo partidua hasieratik hasi gogor eta konfiatu gabe. Eta beste bikotea, zer galdurik gabe eta zer nahi irabazteko gaitasunarekin. Johan eta Del Rio. Formabikoa ez du sarean sartu. Hori izan dugu, sinistu dugu, momentuan jutzaigu. Es muy cerca por la victoria, creo que hemos jugado bien. Lan polita egin dugu gorkoan, ikusi da zerbait ezberdina daukagula berturrik. Ha sido un buen partido, creo, por el público. Nosotros también hemos disfrutado del ambiente aquí. Creo que podemos todavía calificarnos por las semifinales. Hurrengo egunean badago Goiko, bera kantxa honetan asko dominatzen dut. Quitar la pelota a Goiko parece fácil, pero es muy difícil. Tiene un muy buen rebote de derecha, hace mucho daño. El chuto tampoco no es malo, entonces va a ser muy difícil, pero podemos ganar y... Bai, eskumak bai errebesaz bera pasatu eta atzera dana bota, eta gaur bezala sinistu. Bien. Hay que llegar aquí y dar todo y a ver. Zaila da, ausartak ibili bar gara eta aurrera. Hay que ganar en 2 sets, hay que recuperar y venir aquí el 9 de enero y a ganar contra Goiko. Estamos muy cerca de ganar, es una cosa de vida o de muerte en este torneo, hay que darle todo y a ver el resultado. Lanarekin etorri bar gara, beldurrik gabe eta gana ematen. Dena ematera etorriak dira bai, zer remedio, gaur 2 eta huts irabazteak sailkatu egingo lituzke Johan eta Del Rio. Ez da erraza, 2 eta huts irabaztea Goikori eta Etxetori, baina matematikoki sailkatuta geratzeko 2 eta huts irabazi beharko lukete Johanek eta Del Rio. Bakizue, Goikori eta Etxetori 3. partida bat geratzen zaiela, hilaren 23an jokatu behar dute 3. hori, Anborindegi eta Minbielen aurka. 2 eta 1 irabaziko balute urdinek zer gertatuko litzateke. Berdinketa izango genuke kasu horretan, Johanek eta Del Riok eta Beaskoetxeak eta Lopezek 7 puntu izango lituzkete, eta tantoa berasak erabakiko luke hauzia. Galtzen baldin badute berriz, kanpoan izango dira. Eta lehentxeago ikusi duzuen Unai Narbartek diardu aurkezpen lanak egiten. Humorez eta sasoiz. Johan Sorozabal. Gaztea. Mutiko meharra baina altsua. Errebesez. Eta Julen Del Rio. Gasteiztarra. Eskuma bikainaren jabe, Ibon. Hori da, bai. Azkeneko partien ikusi genuen ez. Zelako mina iban
Julenek, eskumiaz, jokutik atazitxune aurkarixek, eta hor dauke berane botere handixe, hor dauke bere arma handixe, eta nik uste da zira-ziratik arma hori probetxo dana ataten saiatuko dela. Eta bebai, aurreko partiduen guztuen galduen, partidu errainde, partidu oso zona, gana emon da, eta arantzatxo hori dauke, azkena momentuen detaile txikibik partidu joakuen, detaile txikibikin, eta uste bat horrek motivazio estratxu bat emongotzela gaur, esateko bitxu. Gaur dana, baina dana monbigu, bikote gogor bat daukeu laurretik, baina bueno, gu amengaz, bizitik hau nino, eta dana Goiko eraban hasi da hor, sakea garbi ikusi duzue, urdin egokitu dela, lehen da biziko sakea Johani da okio, baina Goiko pilota aukeratzera joana zen. No llego directo. Entonces, si él deja y a Goiko está rebotando, cambiamos y tranquilo. Gorri eta urdin zera horretan, hemen gorri kamiseta gorririk ere ez dago. Laranja kolorekoa dute eta besoetan zatitxo urdin batekin eta nahasi eginda horrinaki. Baina lehen da biziko sakea ez du Zumaiarrak aterako. Johan Sorozabal gazteak baizik. Gero euren azkeneko partidu jokatu benetik denboratxua pasau da, berek uste dut bigarren jarrondaldien jotu den lehenengo partidue, pasau di jarrondaldi batzuk, eta uste dut horrepe pixkate igertzen dela, denbora asko pasatzen danin txapelketa aurra doi eta zu partidu batetik bezpera, denbora asko duguzunein, denbora tarte ondixe, pixkate hasieran hori nerviosismo puntu bat eukitzezu oztabe barrido sartzeko txapelketan esan daiko. Lehenbiziko partida hartan Goikoetxeak erakustaldi eman zuen. Alez eta Jokoz eta Torriz ikain ikusi duen, gorengo mailan. Etxeto berriz kantxaleku hartzea kosta egin zitzaion, bigarren zatian hobeto aritu zen. Bai, kosta biakon, zoan inakik darri bitxipe jokatu barik eguela eta pixkarri mugartzen kosta bakon, ia gaurre izan azten dan eta ia zelan pixak kosteten badako edo aziratik bere mailan. Enbiziko tantoa Jokoan. Ongi, Eskumaz. Errebotea barrura. Johan sartu izan balu aukerakoa, baina Uztaia eta kanporako bide hartu du. Bien. Bat eta huts. Eta Podemos probar. Nikolasi etxekori galdegin dio Iñakik. Vamos a levantar un poquito más. Pilota bera edo beste bat. Bai, eta aldatzera daiz. Ezkeo, pixkat bajotxoa batako da bela, Gorrixek, hasiera baten. Urdinak nahiko pelota bizixata dabe. Euriko miniakuena, eta Gorrixek, bizitxua peloteora geixak batzeko modoko. Vamos a ver qué hay. Vamos a calentar y ver cómo se pasa el partido. Un poco baja y luego vamos cambiando. Vamos, venga. Goikoetxea. Pilota aldatze erabaki dute bai. Eta ikusiko dugu zeratako pilotaren aldeko autua egiten duten. Venga, Josh. Venga, vamos aquí, Del Rio. Probatu du. Un poco menos, un poquito. Venga, vamos. Moteltxeagoa. Aurrekoa baino, moteltxeagoa dela adierazi dio Johan. Bai, bizi guztadako honei. Bai, Iñakiri eta bai, Nikolasei peloteora jokatzeko. Ez ben, Nikolas peloteoren oso atzelari handixe da, eta joko era hori ateratzen ez. Venga, ahí bien. Ahí, los dos. Del Rio. Aguanta ahí. Busca aire. Aire. Otra aire. Aguanta, bien. Dime. Goiko txapara joan zaio. Venga, bien. Lapurtarrari.
Eztarrari. Bana! Set! Bueno, galdutako Banarekin, pare-parean dira. Tírale dos, ¿eh? El otro día tuviste, hoy vas a tener. Pero lasai, ¿eh? Vale. Escúchame, ya está. Venga. Venga, campeón. Entzun eta beldurri gabe, jo bi pareta. Hori da. Badaki, euren estrategisi izen bilokela pixkat joko bizkorra, joko nazixe, erremata baldaben einien, eta bi horri bari jokatu. Eta horretan saietuko di. Bai, Julen berabe bai, eraztoko joku eitzen atzetik, eta batez be, Johan aurreko kuadruetan. ¡Dentro! Ahí voy si no. Ven, tú. Atzera Johanek. Bien, bien, bien. Ezker Maio eta pilota zaila geratu zaio. Etxetori hemen ikusiko dugu. Estará por aquí. Doido jukitu du eta barruan izango zen sartu beharrekoa, baina zaila. Bi eta bat urdinak aurretik. Venga, bien, bien. No pasa nada. Johan Sorozabal. Horengoan motzean, baina aurrekoa bezala ongi gurutzatua. Ven, dentro. Buscaré solo. Pasatutakoa. Solo. Eraman, goiko zazpiterditik arrebetxe. ¡Lasai! Chet, aguanta. ¡Julen, aire, aire! ¡Mucho! Aire. ¡Tú! Atzera Iñakik, Viene. eskuinez del Rio. ¡Ay! Viene, Chet. ¡Ah, otra! ¡Aire, solo! Bien. ¡Tú! ¡Tú! Goiko, ez dio pilotarik pasa hor. ¡Ahí estás, estás! Eta goiko etxeak entzun ere egin duzue. Dena eman diola, eskuinez. Eta txitxeak ikusgarria. Bai, baina ziren bai, pixkate hotza eta kostetzako vamos. soltetie, eta danakin emotza, ikusi daugatzien huekotxue daukela, eta bikain mota dago pixakera. Eta horre, egokuzia movimendu bat, Nikolas Egoz ondo itxen dabela, Julenen eskumi hori peligrosidade hori bajatzeko, arrisku hori kentzeko, asko mobidu dira balkarreaz, Nikolas Iñaki natin jarri eta konpenetra oso ondo, eskumia zor eskatzeko pixen bitxarte da pelotaik, eta hori bitxeko aklabio bai eurek. Jokaldia berrikusteko eskatuko du. Julenek, izan ere, sartzen saiatu eginda, baina sartzerik ez du izan, eta Juleni berari begitan du zaio, ez duela pilotarik ukitu, baina galdiz, sartzat eman du, eta Julenek horixe dio, ez dut ukitu. Beraz, oraindik hor dira kontrakantxan epaileak, baina zalantzen txokora etorri beharko dute, garbi eskatu behitu, hor txeuzu ikusten ari gara, eta ez du ematen, ukitu duenik. Ez du ukitu. Zera be, garri izpi dago, ez da bela ikutu, eta lehen gokoen eskatu dago. Pilotariak jakiten du, pilota ukituz gero hor saskiari. Igerritxin da, apur bat, nahitxe gehitxua edo bitxia beti gartezu ikutzen zuzin. Eta berak zira. Berak oso argi zeukan, eta guk ere ala daukagu errepikapen hau ikusita. Eta jokaldiaren ikuspegi berbera izango dute orain epaileek, eta nik uste arrazoi emango diotela Juleni, eta horrek zer esan nahiko luke. Tantoa errepikarazi egingo dutela, eta jokaldia berrikusteko aukera horri eutxiko diotela, oraindik ere, joko honetan eskatu duten horretan, arrazoi izan baitute. Canto. Canto, monta, ¿verdad? Venga, vamos. Canto para nosotros. Canto de nosotros. Horrentxe hori, argi eta zur geratu naizela.
Bai, nik usteot, nahiko garri gatu dala, bai, angulo bisetatik, bi angulo ikusi dugu zor, eta ez da dela ikutzen, baina, ez dakiko. Erabat harritu nahu epaileen erabaki honek, baina tira. Haienak du balio. Horretan ez dago zalantza izpirik. 3 eta 2, ongi gurutzatu du Goiko. Beraz tanto korri eta jokaldia berrikusteko beste aukerarik etzai egeratzen. Era Julen be, claro, eukidau ez da bala ikutu eta lehen gokoan eskatu dugu, baina epaiek beste eramun dago. Hemen Goiko etxeak saietxetik atzera, oinetara etorri zaio Juleni, eta oraingoan ere, nik uste ez duela ukitu. Nik uste du baina, bai. Tenemos que seguir, 0-0 y entras. Venga, hablamos. Bai, nik uste dut horrek beskat eskonzentrau itzela, bai, ez? Ebarabaki horrek, ez ben espero, eta apur bat tanto honetan ikusiak, apur bat jokoz kanpo. 4 eta 2. Los dos. Lichet. Del Río, RBS. ¡Sale! ¡Dentro! Johan, ongi sartu da, zazpitik atzera. Etxeto, 12 laurdenetik. Lichet. Aguanta ahí. Perdona. ¡Aire, aire, aire! Ongi Nikolas. Ongi Julen. Goiko. Pues si no, ven. Johan. Aire, dime. Los dos. Gora. ¡Hostia! ¡Cheto! Gehiegi arrotu du hor. Ahetzeko atzelaria. 3 eta 4, Nikolasek galdu duen bigarren pilota. Bai, eta pixak gora jugakoz. Bai da pelotari bat, asko guzteteako frontizea aprobetxetie, pelotia arrotzie, ere posturiko naturala hoxe da, pelotai arrotu eta aprobetxau jaiki hori atzeratzeko esfuerzo gitxiaz, eta beti biltzen da Goiko marra horretatik hurbil, eta on ja bi jugakoz. Eta gainera, kolpe ikaragarriko mutila ez da, eta arrotzea ezinbestekoa da. Hori da, badaki berak limitazio batzu dukuzula, eta aprobetxetzen dago, kontizan eguneko. Aire, Lichet. Aguanta ahí. Voy, venga, dale. Del Río. Lichet. Orain arte eskuin ez jokatzeko aukera hundirik ez du izan. Los dos. Aire, aire. Bai, gorrexen pelota hau, bajotxe hau da, eta errezaz jokatzi eraitze dut. Aire. Aire. Goiko. Voy. No. Euskale. Ordu aukera Iñakik. Berriz ere txitxakaren bila oraingoan ez du. Bat ere ongi neurtu. Aukera garbia zuen ba. Nikolas, ongi pumpagoran. Reversez. Eskumiaz nahi izan dugu, baina ezin. Azken unera arte nahi izan du, baina Sale. lagun geratu zaio eraman. Igarriztarrak moztu Goiko. Eta lehen bizikoan sartu du. Azte pilota. Goiko. Johan saietxetik atzera. Eraman etxetok eta tantoa bera gainera. Johan egetzuen espero alako jagirik egingo zuen ikilotan. Ez, bebeien jodau, txapagaini jodau justu-justuen, da hagan da guztibe, jaiki ongi zindau eta buruzuen zaudutza. Eta Goiko gizon ditu, tantoa bukatzeko pare bat aukera. Bai, baina nik ustot nahiko defentsa joku egingo da bela, gorxek abantaia ondixe hartu arte bintzet, euren joku egingo dabe, badakixe eguneko hau partidua garantzitu dela, eta euren joku ataten badabe, joko mota hori, errore egitxi egin eta pelote hori jokatu, aukerak geixo egiko da bela, eta nik uste dut hori dela euren taktikie gaurko partiduntan.
Ongi gurutzatu esakea. Chino. Aide! Erreboteko zulotik, eutxi. Chino, tú. Ay, perdón, Iñaki. Goiko. Perdón. Erki jarritakoa. Samosa. Ezin izan du sartu. Aste iztarrak. 6-3 eta orain txeutxi behar diote. Bai, zizela gafuten, Gorrisek abantai hartzen badabe. Oso egoten di eta deutzi dizu hortxe. Eskate zeroso ikusten di, ez ikusten nolako partiduen sartute urdinek. Bueno, hontxe Julden bestabil eskupiaz jokatzen, errebesaz jokatu eraitzez bestiek. Pelota danak eskerparete albora botata. Eta ez da bizeuden armak atera, zindabe atera. Goiko. Aide! Erreboteko zulotik. Eutxi, Del Rio. Zortzitik errebesez, Nikolas. Hor eskumaz oinetara, baina ongi sartu du. Ez tarrak, oso ongi. Aguanta ahí. Aide! Solo! Unpagoran Goiko. Ormabikoa, ez da zabaleratu. Johanen aukera moztu eta kantoa urdin. Hauxe izan da orain arteko lehenbiziko Ormabikoa. Ez du zabaleratzerik lortu eta salduta geratu da. Eta Johanen zirrizta txapagainekoa bikaina. Hortxe duzuen, dena alde zuen. Baina askorik arriskatu gabe, oso ongi sartu du ezker hor. Bai, hori da, ikusi da, Iñakik ez dago zabaldu erain, hori. Eta hartu dago, betxo ondo, interraz, txapagainean, ondo botatako asko arrezgau barik esan duzu modun, egintzako tan. Orain arte, atake luze egirik ez da izan, laburre egirik ez. Eta elkarri ongi kentzen ari dira airea. Zortzi terditik atzera, Johanek. Eskumaz, Julen. Moztu eta tanto. Hor sekulako arriskua dauka. Eskuinez, pilota gutxi joan izan ditu, oraingo hau oso aurrean hartu du. Eta hor dantzan jartzen ditu. Hori da, bai, betxu dau, Iñakik zabaldu eraitza, Iñakik horre kanpoen gatu bidau, ze preso gatu da kanpoen, eta veloziade danaz, bota dau txapegain gainen, eta nahitxe heldu egin dan Nikolas, ezin dago ezartu. Partida berdintzeko aukera, Goikok saietxetik ezin pasa. Gero ongi. Defentsa, eta erasora pasatu da gainera. Johan, eraman, Goiko. Sokoan ederki. Ongi ere. Zazpi eta bost. Berdintzeko zorian izan ditugu, baina Goiko orain honetan ederki egin du errematea. Txokoan Johan pasa eta Del Riori heltzen utzi ez. Bai, zonin dau. Defensa negotetik erasun egota paso dugu beran buru, eta gero hartu dugu hor, behitxu dugu ondo, ikusi dugu zunia daukela barroko partian, eta dotorela dau, bixe mitxartian, inok ez heltzeko modu. Chino. ¡Sale! ¡Arriba! ¡Aire! Johan. Zera azpi-azpitik. Eta oso leku txarrean jarri gainera. 6 eta zazpi. Eta zabal-zabalik dago, Bai, Gorrisek ez da behartu hori. Abantaia euren nahiko ban abantaia. Erostua jokatzeko. Urdinek hor dabiz, sakaka. Eta hor da, zuniok tanto batera, eta partidu zabal-zabalik. Begira. Errebesez, abiadura ematen dio mutiko honek oso leku txarrean jarri dio pilota etxetori, honek ez du asmatu sartzen.
Ea oraingoan lortzen duten partida berdintzea. Goiko sartu da Ormabikoa, hor ere ez du asmatu. Eta Johanek berriz ere moztu, orain arte jo dituen Ormabikoetan bere burua saldu baino ez du egin Zumaiarrak eta bietan ere ederki baliatu ditu etorri zaizkion aukera. Johanek. Ados, Jaun Andreo Gados, Ana joan dira, gero 6 eta 3 aurretik. Gorriak harrapatu dituzte. Bai, ez da horrek esan duzune Ormabikok eta erremate danak zabalera botatxunek arrezgau barik nahi zitsu bota, asko arrezgau barik, asko markau barik eta bixetan hilduako Johan eta... Venga, los dos. Voy contigo. Aire. Aire, Chet. Estoy aquí. Aire, aire. Ven, suave. Johan, zuloa bada hor, eta zeinen ederki. Hor sartzearekin zuloa izan du, txokora jotzeko ere bai, eta Iñaki nora abiatu etzekiela ikusi dugu. Eta ongi Johan, Bai, ondo. Ziren horrek itxupare bat errore eskukuk, baina gero ja partidun sartu da, eta dagoeneko baditu 5 egindako piparetaz hause lehenbizikoa. Erki sartu sarean, pero lehen jokoko etenaldian aurretik dira, erreakzio polita izan da, Johan eta Del Rio aurrerane. Gurekin dago frontoiko Arima, partida ikatza eta piparra jartzen dien protagonista, Unai Narbarte, Gabon. Gabon, hemen saiatzen gara apurtxu bat emoten, ambienti edo. Partida zabal-zabali dugu? Bai, itxuren gorrizek hasi dira purbete sendo, baina atzen aldi txikide, urdinek aurretik, 8 eta 7. Dagoeneko ez tarri aurratu alduzu? Apurtxu beti igual bai, emozioa edo ez dakitia. Aztelenetan bada hemen Gernikan magia ez da Unai? Bai, postasune da, gero bai, girotxue, urtarrile, aztelen zuri baten, hemen beste behin, 1.500 persona batzie, ikaragarrizkoa da, ez? Unai, eta zuk zure lana hain ondo egiteko gogoaz gain baduzu beste saltxa berezi bat eta horri umorea deitzen zaio, ez duzu behin ere umoreri galtzen? Bueno, saiatzen gara, ez, bizitzan da olako lanien eta leku guztietan, beti saiatzen gara purtsu beti ilusinoz da pasinoz bizitzen gauze guztitzek. Eskerrik asko Unai, jarraitu gozatzen guk zurekin goza dezagun. Zeu eri bai, eskerrik asko, hemen gauz, astelenero, gero arte. Unai Narbarte, ahotsa urratu arte. Biologoa da ofizioz, baina berak esaten du biologo botaduna dela, ez bataduna. Venga, hasta 15. Hasta 15. Bai, da, izan. Vamos. Tipo celebrie, Arima asko motetza, ez? Jaialdi honei, bastante hasiratik beti bera speaker moduen, eta balio berezi handixe motetza, ez? Ikuskizun honei, jende guztixe ikustitako bere deuken humorie, berak esatetxun bururatzeako zan gauza danak, eta ebiz izan beste sentsazio politxek transmititzen jaialdixetan. 8 eta 7, Johan eta Del Rio aurretik. Uno de los dos. Gaur, Donibane Garazin, Garaz trinketean. Buruz buruko partida bi izan dira, lehen da bizikoan Andoni Iparrek 40, Alexis Intxospek 30, eta bigarrenean, Eneko Maiz, Bilabonako pilotariak. Profesionaletan jokatu duen lehen biziko partidan, irabaztea lortu du. Maizek 40, Filip Bielek 26. Zorionak, debutariari. Johanen sakea. Goiko sartu da, Zokora, eta gain neurtuta gainera. Sakeak oso ondo kentzen ari da, bueno, sakez airea oso ondo kentzen ari da, elkarri oso ondo kentzen ari dira. Apenas aukerarik eman dioten elkarri oraintxe arte, baina oraingoan ongi sartu da Goiko eta bien tartera ederki. Bai. Hori da, hemen erosuen botatzen da ben jokaldixe berak, ez? Badaki ikusten dau, itxain dau, aurrelari xai erakutzi bari ze botako da ben,
eta gustoruen, asko arriskau barik, hori barrure bixen bitxartera botateko jokaldi hori da berai hemen mintzat asko gustatako jokaldi xe. Eta beste zenbait pilotalekuta baino eraginkorragoa gainera distantziak ere handiagoak dira. Hori da, bai, beste hemen azken atzelarise gatxai horre jokaldixetan atzien leku asko duke kubritzeko ezin dau segiduen aurrera gutxe bestelan buruz gain pasaukotan eta ordune utzune asko daukenez, frontoia proposa jokaldi mota hori botateko. Etxeto! Errebesez pilotaka da bikaina. Jasko Johanek, Goikoren aukera garbia. Nora joan zaio hori. Pentsatzeko eta birpentsatzeko denbora izan du gehiegitxo agian, eta aukera garbia gaurretik ere izan ditu, baina hau hain izan da garbia aurkariak guztiz salduta zeuzkala. Celebre izan da guztiz. Hain nahi izan daue, hain ikusi dau argi, hain nahi izan daue arriskauari bota apurtxua markaute alturatxo mone velozidadik esan moteko eta baina eske joazko ja zestatik joago oso gora eta zarange funda lekutara. Eta begira, pekeinu egin duen, eskuak hausin ditu, ahora. Lekutara alde egin dira. Errebesez Etxeto. Ven, fuerte arriba. Johan, Barrura, Goiko, Pumpagoran sartu, Larri. Itxakaren bila. Ezin pasa. Bueno, azkenean, tantoa lortu du, bai, hainbeste behartu du, ies egin dio pilotak. Vamos a tener pelota, venga. Seguimos. Eta hemen Nikolasari da orain Iñakiri eusten. Uno más, Ez du gezer gertatzen. Tanto bat besterik ez du bizan, jarrai dezagun lanean. Bai, hori da ez. Iñakik hori errore hori, baina gero tantuen pilotan bilekuta, boteko rio, berai asko guztetako modun, hori era horretan berake kontrolen dagoetuen, min asko itxen dago eta partiduen dagoela erakutze dugu. Eta hori izan da beste doain askorekin batera, Iñaki hain handi egin duena Pumpagoran eta hainbesteko konfiantza eta gero sartutakoan daukan kolpearekin hori da, bai. Hainbeste txapel irabazteko gauza on asko behar dira. Bai, berak berezitxasun eukidabena hori da, pilotari asko izen di aurrelarixek aidera juteku, aidera topetako izen dira aurrien, eta bera izen da beti, dauke boterie, alkantzue eta ana dauke pare bat pauso botatzera eta boteko horreo jarri eta horre neuna agintzen esan. La nuestra, si nuestra. Errebote hori erabat pozoitu zaio Zumeiarrari, ez du eramaterik izan, 10 eta 9 aurretik dira Johan eta Del Rio. Horatu, aita ez irabazi beharrekoa dutela. Urdinek, 2 eta 8 irabazten baldima dute, finalerdietan izango dira. 2 eta 1 irabazten baldima dute, 7 punturekin geratuko lirateke beraiek eta Beasko Etxea eta López, baina tantoa beraz on xamarra lortu beharko lukete gaur sailkapena lortzeko. Bai, kasu horretan, Iñaki eta Nikolasen azken partiduan begire behongo zinez. Onjo beste agatukoakoan eta partidu hori 2 eta 8 galdu eskero, ezpan auker, Iñaki eta eurek izango zinez. Dena da zabalera. Horrendik gauza asko daude erabakitzeko, bai, eta gero, egina, Goiko Etxea eta, bai, aipatu berri dut, 7 punturekin geratuko liratekeela, eta Goikok eta hurrengoa irabaziko balute, orduan beraiek aurrerako lirateke, baina jakina, Damorindegi eta Minbia ez dira ona. Arratsalde pasa etorriko, eta gainera Damorindegik lesioaren ondoren, gaur hemen ikusi dut, entrenatzen aritu dela, eta sentsazioa gero eta hobeak dituela esan digu, oraindik hilaren 23 arte denbora gehiago izango du gainera konfiantza hartzeko, eta ura ere irabazi beharrekoa lukete. Hori da, bai. Horremen pegatuko zin eta dena da zabalik. Así que ez dut uste horaz pentsetan dauzenik eta garen nahi dabe lehengokoen aurrera euren zailkapena irabazi. Hormabikoa
Harrapatu eta eskuinez atzera, eta txitsaka erki neurtua. Amarreta maika. Javier Ribon, Vamos a hacer nuestro juego clásico, aipatu dugu, sin eta arriesgar, hemen daukagu gurekin. Jon, ¿qué tal estás? Bien, me siento bien hoy disfrutando del partido y bueno, ya veremos para el próximo partido del 23. Espero jugar, tengo muchas ganas y ya veré. Hoy has estado ensayando antes del partido, ¿te duele? No, es que, bueno, mi pierna no está bien, no tiene mucha fuerza todavía, entonces hay que cuidarse. Hay que ir poco Sígueme. a poco. Casi todos los días voy a ensayar. Y yo creo que pues intentaré, sí. Puede que sea un partido importante dependiendo de lo que pase hoy. Sí, bueno, cada partido contra Goicoechea es importante. Tienes miedo. Venga, otra más. A veces puedes perder de largo. Eskerrik asko, Jon, ánimo. Goicoetxearen aurka jokatzera etortzea, gauza ederra da, baina pasara handiak hartzeko arrisku ere bai. Hori da, bai. Amaikana, harrapatu dituzte. Tanto a tanto, así. Sígueme atrás. Bai, Julenek urtetako lagateko esperantzi uki dau, baina nahiko atzeko paretetik urran ibili da, pentsetan gehi sortengo gala, eta ez da urten, ixe txulatik urran urbile ondalako, eta ez da urten pigango. Etxeto. Bueno, orain honetan, pilotaka da bikaina, Etxeto garrebesez. Eta aurretik dira. Bueno, eta konfiantza hartu nahi du. Aeztarrak begira, zer nolako errebeskada jo duen. Eta Venga, vamos. zertarako aukerari gabe utzi ditu aurkariak. Ongi, Nikolas. Seguimos. Chino. Estoy listo, Bien. Une erabakigarrian sartua da lehenbiziko joko hau. Bai, tanto oso importante dionak. Ez bakarri jokoana, baina partiduan gora beran, tanto importante. Bi tanto segidan egin ditu atzean Etxetok, baina orain bera galdu du pilota garbia eta pare-parean dira. Vamos. Bai, ez da ikusten bikote bisetako bat esaten dana aginte danaz, ez? Bixe ikusten dabe, ontxe batak itxen dut tantue, ontxe bestiek faiue, ez da bizin horre agintien, eta markagailu hori edebesten daue, amaginako honaz. Erreboterako utzi du Etxetok, eta Goicoetxeak indarrean oinetara. Johanek sartu izan balu aukera garbia zuken, baina zen erraz ere berandu xamarra ditzi. Bai, piskate apur bat pasau egin dala nik uste bat eskerra, eta azkein gero eskumiaz gatuako, eta ez da eroso, nahitxe pilota gatsa izan, gero aparte eroso ez da jun, eta zartu miban, ze Julen bestelan ez zubire jongo zen, baina errori egin dugu. Pilota hori zubira zikoan bestela, bai, buruz gain pasatuko zuen jakiak. Del Rio eta sartu beharrekoa zuen, baina Balaster sartzeko oian zuen berandu. Baina orain Goicoetxeak egin du, hanka sartzea amairuna eta partida oso distiratsua doanik ezin esango dugu, baina emozioa behintzat badu. Bai, tanto asko da bizitzen ez, bestien errorikin. Venga, vamos! Baina bintzete parekatu edo eta emozioie igerritzen da, kantxan. Bake luze egia. Bigarren pasa izan du hau. Johan Sorozabale. Vamos,
Venga. Bueno, orain bi segidan egin ditu. Eta garesti ordaintzekoa izan daiteke. Ez da momento nahi zen bi pasa itxeko. Hanka sartzea handia, begira. Pasatu egin da bai. Amalau eta amairu. Opari handiak egiten elkarri. Badoa Goiko. Ez da sartu Johan. Goiko. Bote handia egin erazina izan dio ez du inbestekoa egin. Eskuiniz eman dio galanta Julerek. Eraman Nikolasek. Johan. Ongi joan da. Atzera Txitxagaren bila. Eta bai lortu ere. Matematikoa benetan. Aurretik hanka sartzea handia egin du. Bisake luzegi atera ditu bata bestearen atzetik, baina oraingo hau ikustekoa izan. Ongi joan da bila. Atzera begiratu du, ikusi du aurkariak non zeuden. Eta Gernikako Jaialai pilotalekuaren 57 metroak ezin hobekin neurtu ditu. Jokoa erabakiko du ondorengo tanto honek. Ez da sartu Goiko. Hartzeko moduan irten zaiola iruditu zait ba. Eskuinez, Julen astindu. Eskuinez errebotea Goiko. Johan. Eutsi Etxeto, pilota zaila eraman du. Johan Sorozabal, eskuinez atzera. Ongi Etxeto. Eskumaz del Rio. Eskumaz Nikolas ere. Jartzera. Julen. Luze. Johan errebesez, barrura. Aze pilota sartu duen Etxeto, ikaragarria. Pasatzen utzi dio. Iñakiren aukera. Moztu, bikain. 15 eta 14 asko balio zuen joko honek urdinentzat bereziki, orain gehienez ere gaurko hau jokatuta, bi joko irabazita ere 7 puntu lortuko lituzkete, eta tanto aberaxean, galdutako honetan tanto bat ezkaltzea tirak aitzerdi izan daiteke, baina tantoa beraz ontsamarra lortu beharko lukete ondorengo bi jokoetan, eta ez dira lan errazak. Zer dio Goikok? Iñaki, larri, baina lehen zeta zuena izan da. Bai, suertia ez, tanto batea edorno aldu irabazi, guralde erori da, eta, bueno, haber guain bigarren zeta hobeto arrankatzen deun, eta markagailua ibiltzat itxura hobien batean. Akatz dexente egon dira lehen zetean. Ba, nik uste ritmo falta, ez igual partidua jogatzen ez gaibili nita Nikolas, eta nik uste ritmo falta hori gertzen nahi gehala, eta ber, guain ja partiduen sartu gala pixkat hartzen dioen ritmoa. Animo, zorte hon. Eskerrik asko. Ongi. Azken tantonetan Goiko Etxea moztutakoa izan da. Hortxe duzuen, 6-tik. Bien tartera indarra hundian. Bat eta huts aurretik dira beraz. Goiko Etxea eta Etxeto. Iragarkien ondoren ikusi ahal izango dugu bigarrena. No he hecho nada. No puede ser, vamos. No puedo jugar así, todo el partido. Bien. A disfrutar. A ganar esta. Una final. Gernikako Jaialai pilotalekura etorri diren zaleen artean hortxe da Marino Lejarreta ere, orain makurtu zaigu baina.
geroxeago harrapatuko du gainera. Esan diogu eta. Gero etorriko gatzaizkik. Hortxe duzu, orain bai. Marino Ondia. Venga, vamos. Ponemos el juego, venga. Están todas vivas, Bueno, orain sakea. No importa, nueva ya. Goikorentzat. Vamos. Y la de ellos, ¿no? Hasieratik hasi behar diagu, esan diote elkarri, pare bat aldiz. Hasieratik ganoraz. Gazan bida, azkenengo aurreko seteko, azkenengo tantu horretan, baina ekin dau tantu baina Nikolasen defentsako lana, zeragarri zitzen da, pilota gatxe, bapaino bize sartutxu, eta eutzitza tantu bai, eta azkenin Iñaki aukerak ukida banin oso ondo maitxo, baina gora ipatzeko Nikolasen lana zetori zarratzeko. Bat, bereziki oso zaila izan du. Otra 108. Venga. Otra, Eunda zortzi gramuko. Ahora, Vamos. Eskia duen. Venga, sin miedo. Atera dute. Horriek. Eta hasi da bigarren joko hau ere. Ongi gurutzatua. Pasarok ez du, goiko. Bi ditu Johanek. Hiru egin ditu berez, baina bi bata bestearen segidan egindakoak izan dira, eta ura hirugarren dira diote. Hor zenbatu eta orain Nikolasek zeinen ongi ikusi duen egoera, eta zeinen ongi baliatu duen. Bai, Iñakik bateko zatza, baina berak ikusi ondo zelan Johan barrure sartu dela, eta oso ondo bota da, oso ondo markaute, inderra handi barik, larri arreskatu barik, eta tanto dara. Vamos, Iñaki, venga! Goikoren sakea. Ahí solo. Mucho. Ongi del Río. Venga, bien. Otro aire, ven. Aguanta ahí. Aire, tírale. Txapa bera joan zaio Goikori. Txapa gainean bosteko pilota txarra ez dau, orain Está bien. hotz eta egoskor xamarra dago. Baina erori egin zaio. Se va a rotar autor también. Bai, ¿Está roto? Sí. bai pilota barxiata dabe, da egokixe, ona hon bazan boteri pez baningo. Eta baina, bera jogo. Eta gorrixek, bigarren zeta honetan be, pilota barrixe, nahiko motelata dabe, eta bigarren zeta, lana egin den nahi dabe irabazi pilota pelote ora jokatu. No puedo. Atzera, oso. Etxeto. Johan. Ormabikoa. Eldu, baina ezin Goiko. Oso behartuta. Eldu da. Sare Biginonek beldur pixka bat ere ematen du. Bai. Beti joten di ez. Azkeneko zanamun aurrelarixek espidantza horredaz. Hori sari finku bazan, gogorra bazan beste lasaitxasun bat azungo zin, eta erazarian kontra apoietako, baina badakixe hor ez daukela apoi horik, eta kasu honetan beste mota bateko zarien, seguruena errez helduko zen pilota horretara. Eskumaz Etxeto. Eskatu Del Riok. Eta Ormabikoa ez da zabaleratu, atzera Goikok. Jaso! Etxeto. Barrura, Johane. Zortzi terditik atzera, Aeztarrak. Goiko etxeak berak sartu beharrekoa zela iruditurik ahalegina egin du, baina ez du asmatu eta lau galdutako ditu Zumaiarrak. Venga, esta Etxet.
Osat de resta. Bai, eskatu izan Nikolasek, baina guzti pentsatu berak hartu biharreko izan dela, eta ez dago azkenin errezeuki pilota hori. Johan! Aire! Pegai! Aire! Bai! Okia! Arriskutsua izan da hori. Erreboteko zuluan jarri du pilota. Etxetok. Ez du behar bezala neurtu Julenek eta horiek sartzen ez baldin badira. Kontroli gabe joaten dira eta nora nahi joan daitezke. Bai, horre pilotak ez ban asko urtengo lagoan be, sartu biharreko ukido. Justo hartu du. Johanen aukera txokoan erki. Bat ere indarri gabe. 4-2 urdinak aurretik. Mia. Vamos. Ahora, Bai, lehenengoko jokaldi izen da ez, Johane barrure holan lagatzen da bena, hori barruko utzune hori aprobetxetan. Eta horrek ere ingotza, bainaki bai, beti zabalera ez da izela jun, barru behoin pendiente hongo da barrure sartzeko bai, orduan aurrerako kantuetan be hori baliagar izango da berantzako. Erki kendua. Bederatzitik errebesez. Erreboteko zuloan azze. Errebeska da Johan Gazter. Xavier, aita urduri dauka hemen armaietan. Logant, Gabón. Gabón, ¿qué tal? ¿Cómo estás viendo el partido? Pues buen partido, estamos haciendo un buen partido, pero lástima que no han ganado el primer set, porque no se va a complicar las cosas ahora, aunque gane el partido, igualmente estarán eliminados, pero están jugando bien. No todo está perdido. No. Quién sabe lo que puede pasar, pero lo importante es que sigan jugando bien, que enseñen que el futuro está aquí. Perfecto, eskerrik asko, Logant. Otros, gracias. Logan Sorozabal. Zestalari oia. Saskilea. ¡Sale! Semea labak. Zestalari. Hori da, transmisio hori. Zulo handia geratu da hor, esan Ibon. Ez, zataguna hor, bazkal hor dune hitz egiteko, bakixe zeri buruz ongo izen dana hitz egiten, ez da besterik egongo. Bizi dute bai, etxe horretan, zesta. Kanpora joan zaio Johani. Norma ukitu duenean, sekulako ziztuan joan da, zabaleran. Bai, aprobetxan nahi zen daue arrotu peloti, veloziadi, atzeratu, bote handixera itxeko, baina eskerpa eta apurtxu bat ikututza eta veloziadi horretan emon da, zuzenien kanporako. Goiko. Los dos. Ven. Sueltet. Venga ahí. Sale. Venga. Barrura. Zubira. Aire, esan dio, berandu xamar behar bada, ez dakit. Bai, ez dut zan, beran buru ez da ikusistak eta ziren, zubiro hiela da, baina ja ikusi da benako ez da laltzen, horretxo zatza aire Iñaki, eta Iñaki ez da Nikolasek erretza eukiko bala, bote korri edo, eta ez bata, ez bestia. Johan Sorozabal. Ongi kendua. Aia sartu du gero. Oso. Alako marra eragin du. Venga, aguanta una más. Eskuinez atzera del Río. Venga, aguanta ahí. Sale. Goiko atzera saietxetik.
Bikaina benetan. Benetan bikaina. Aurreko jokaldietan eta gaur konfiantzari gabe diardu, baina horrek beste baliabide batzuk ere ematen dizkio eta begira, horrindara behar da gero, horrela. Bai, horre, zaietzetik holan, erakitzen errestasuna zalan botateko gaina kontrol horreaz, eta tanto batzuk esan dozun bogun, aurrin ez da olako eroso egon, ez da olako konfitxantziaz egon, baina bai txitxak eta atzien utzuni eta paute, tanto batzuk badaroi ez inazio. Atzean eginak postitu eta horietatik txitxakak izan dira. Pumpagoran sartu eta Ormabikoa bikain Lapurtar gaztea. 3 tantoz aurretik Urdina. Bai, eta ondo jokatzen joan Ausart eta bai atzien inderraz errebotien tanto batzuk eitxu, errebeskadar batzuk ikusi dugu, aurrien errematatzen du bai, oso ondo dabil joan partiduen generalien eta bigar zaten honetan batez be, eta ikusten da, 3 tantoko abantai horrei jarraitzen da bela eukitzen. Mira, ven. Mucho. Dos. Putain. Suelto. Voy. Ongi. Aide, voy. Bien, Aide. Si no. Voy. Venga, bien. Voy. Sale. Johan labur samar geratu zeio. Nahiko indau. Aide. Goiko etxea gor gutxi eta markatzen du, baina horrek honetan Pumpagoran ez du asmatu. Eta horri esker, bigarren jokoko etenaldira, 4 tantoren aldea zeldu dira. Premierik handiena daukatenak Johan eta Del Rio eta Marino Lejarreta du. Ondoan anemurua mendiaraz. Alaxe da, Xabier, armaietan zegoen eta mesedez gure gana hurbiltzeko eskatu diogu. Marino, Gabon. Hola, Gabon. Iaz ere hemen izan zinen eta urten animatu zara berriro ere. Bai, partido bateko zera etorri naiz eta, bueno, ikusin oso polite eta gustora. Gazteak saiatzen ari dira, baina lehen zeta veteranoentzat izan da, Goikoetxe eta Etxetorentzat. Bai, baina hoen bigarren zetean gazteak fuerte dabiz. A ber, hirugarrenea, igual, segurazki ailegoko da, eta danentzako hobeto, hirugarrenea ailega euskero, eta gero jogatu aizela euren artean. Baina zer gertatzen den, eskerrik asko gurekin izatearren, Marino, mila esker. Bai. Marino Lejarreta. Erriztar, titulari hoia. Karisma handiko gizona, berezik maitatua izan dena Euskal Herri osoan eta Euskal Herri kanpora ere. Tanto a tanto, vamos. Eta tropelean oso kutxuna zena. 8-4. Beno, lehendabiziko jokoa jabazi ez izana. Golpeko horra izan da Urdinentzat, baina bigarren hau kontrolpean dute, gehiago jokatzen ari dira, eta Goikoetxeak berriz lehen partidan erakustaldi handia egin zuen, baina lehen aipatu duzuzuk denbora asko pasatu da partida hartatik eta jokoa hartu eta galdu eta denetarako denbora ematen du. Hoxea, bai, holan, tarte handixea honin, da bera gaur hitzenien alkarrezketi du, bai, bera aipatu dau, kostaten dauzela ritmo ezartzi, denbora asko paso dela, eta igertzen da, bai, Nikolas be, bigarren zati honetan ezin gozatute dabil, ez da ikusten eroso, ezin altzaute bera nahi da beste ezin atzeratzen pelotie, eta Urdinek partido txukune itxen, Johan aurrin Ausart, Julen galdu barik pelotaik, eta hor doi ez sortzik ala aurretik. Dena den horrek beste aldea ere izan dezake. Orain arte asko izan dituzte partidatik partidara, baina Ligaskako 3. urtarrilaren 23an jokatuko dute, eta saikatzea lortzen baldin badute behintzat, final aurrekoak eta bata bestearen segidan letozke.
Bai, hor ja baina final aurreko eta sartu zain, ja danak akarren neurron datoz, eta Hemen engainatu du, baina ez da gaur etorri handiarekin Zumaiarra. Txapara joan zaio, bete-betean, begira. Zabalera bidean jarri du Johan, baina txapa hotz galanta atera du pilota horrek. Eutsi Etxetok. Eta Etxetok ez du hor deus egiterik izan, erreboteak ez dio lekurik utzi eta. Beno ba, 10-4, eta tantoa bera saipatu du. Behin gehiagotan gauzak zail dituzte, baina 2 eta 1 irabaztiko balute, orain hartua duten alde hau oso kontuan hartzeko izan daiteke. Bai, holan jarraituz geroz eta bantaiaz irabazi urdinek, eta gero partidu irabazi lortzen badabe, oso garrantzitu eurentzako oin hartzen dago izan tanto diferentzia hau, gero empate irukoitza dauenako edo, baliabide ondixi zelik eurentzako. Bila doa Goiko. Atzera. Eta Bikai. Eta hortxe ari da. Tantoak egiten. 5. txitxaka. Bai, hortxe da bil, behitzen da ikusten dau. Julen aurreratzen dagoela apur bat, eta aprobetxau itzen dau, horratzen gatzen da Utzunia, tanto egitxeko, eta esan duzungo, tanto gehixen indabena, hortxe izan da. Utzune hori aprobetxetan. Venga, vamos! Adoa Goiko. Los dos, Derechet. Ven. ¡Aire! ¡Fuerte! ¡Solo! ¡Dos! Sartu. Eta atzera, ezin pasa orain honetan, Julen ongi punpagoran Etxeto. ¡Solo! Goiko. ¡Chino! Johanek hor sartuta aukera polita izan du. Zuloan nuntzegoen ikusi du, baina lehen Goikori bezala, aurkariak engainatzea lortu eta gero, behera joan zaio errematea. Bai, ondo hartu da, ondo geratu da ikusi da gotxe hau da. Utzunia, eta asko ajustetan saiatu da, txapa da, eta azkenien txapa edo txapape hortxe jodau, eta horrexentzako. Goiko Etxea. Luzegia. Lehenbizikoa. Venga, vamos. Zumaiarraren sakea. Bai. Venga, 1. Derechet. 2. Aire. Airez pilota, zaila sartu du. Voy. Vete atrás. Aetzeko atzelariak. El Río. De lado. Pues si no, dale, va. Si no, ¡sale! Irten zaio bai. Johan, tú solo. Eraman Goikok, Johan. Johan, 2. Moztu. Erki Goiko Etxea. ¡Dentro! Sarradi agindu dio azken unean.
Dezente behartuta sartu da hor eta Uztaiaio eta kanpora. 7 eta 10, bueno, alderik handiena joko honetan 6 tantorena izan da, 10 eta 4 aurretik izan ditugu. Johan eta Del Rio erdira murriztu dute aldea hori. Bai, horre emote ban, amantaia, ja, nahiko erosu hartute ondo duzela, baina irutan doitze jarraixen horrexek, eta goin pixkat ez dutu joko hau. Go, safe. Go, Sino. Venga, ahí. Arrura jo. Amatetik atzera etxetok. Sino. Gora! Iska bat katia etu egin zaio. Bien, Etxet, bien. Eta... Ese rebote está muy bien también, ¿eh? Está muy bien. Bat badu. Bai, usteot Zaietza hain erosu sartu eta zuzenian jotza Zaietzien eta Zaietza betza biako. Aldatu egin beharko du, Saskia. Aserre Etxeto, garai txarreko aldaketa. Sekula ez da garai honik, baina... Bai, hor... Oso erasana dago. Nahiko pistera hori. Punta parien sartu biherrien hor sestia gogorra udala eta kolpe hori eutzitxitzala. Nahiko atzera sartu dau eta hor Zaietzak pixkat fin hauek di eta ez dugu horrenbesteko inderra sestiek eta zuzenien hor sartu dauen momentuen eta Zaietzak eta erdi bitxoiako. Txiluzue, hor ikusi dugu, jaurtik duen erako. Jausia zen eta hor konponketa lanetan ziar duen norbaitek, baina Saski berria aterako du. Aetzeko atzelariak. Hor askotan teip hori hartze egune alizeten da zozelan itxurotu, ikusiziot hori entzio ostabez holan zestia zurtetan, teipen normalien arotik arora bari, gora hoati jartzen da, momentu horretan, utxezu arotik arora piskat inderra monda egon, hor inderra monda isen, eta ikusi zeot, diul barrutipe bai jarri apurua, normalien nahitxe estan jartzen, eta ikusi zeot, hori zozelan apaindu teipakin, eta jokatzen jarraitzen holako zestakin. Azkenean? Ez, barrixata hau, Bai, barri, ala. Beran eixo, barrixata. Pero vaya, nola moldatzen den. Escapa, hostia. Venga, vamos. Voy a poner el tiempo. Bai, oine, zan da, ies etxeta lapur bat. Gordon oino ez da, posturi aldatu bihar, eta... Venga, vamos. Italiari aldatu bihar, ez da barrixari. Lan zailak. Solo muñiz arriba. Ez da bakotxa mundu bada, da momentu honetan horlako aldaketak ez dizen erretzak kudeatzen, buruz be, beti hori bisa, kontzentrau bisa, ez da bakotxak eskatzezune postura hori eitxera, eta berako kontzentrazioa batopera mantenio biko dau, burue zentraute, ez da honegaz jakitzen zer motako postura, geix altzau bi badau, edo geixua zakatu bihar gotza, posturiek geixa jarraitzu, gitxia jarraitzu, zestia zerreitzen da benan arabera. Eroso eta konfiantzaz jokatzeko motiborik bat ere zeintzat. Hor ikusi duzue, Saskia bustitzera etorri dela. Johanen sakea. Ongi kendua luze-luze. Ies egin dio. Baina tantoa beraientzat izan da. Venga. Bien, vamos. Eroritako pilota zen. A quitarla a Johan. Venga. Eta Del Rio gezin Saskian errenditu. 8 eta 11. Gero aurkarixe, askotan ez dakitzu, ez lan oinetan aldatzen da, pelotik efektu desberdinak, Johan epesban espero mota horretako pelotia, burbat dana aldatzen da, dana ikutzen dago mota honetako aldaketak jokue.
Zail asko sartu du. Johan, bila. Goxoan utzitakoa, heldu egin da Goiko, eta bikain bukatu du. Johanen ñako hau. Harrapatu egin du Zumaiarrak. Eta gero txikitu egin du zuzenean Zabalera. Ormarik eta bat ere harrapatu gabe. 9-11, begira. Pero neko, Iñaki. Venga, vamos. Antze egin dio, antzeman dio, Bai. Lehenengo kun urten dago, pentsa dago Igerritza. Hemen ikusi duenean hor saietxetik goxo guztera zijoala, aurretik abiatu da Goiko. Eta, Johanek zezaken hor besterik egin begira. Hor, abiatu da zen. Bai, ez da txarto bota, ez da olako hori, baina Igerritza lehengotik, aldez aurretik urten dago, eta heldu inda. Chino, voy. Arriba, venga. Iñakirentzat, eskuinez, eman dio. Dentro. Johan, barrura. Tranquilo. Gora! Ezin neurtu. Aurrekoak ies egin dio, erori egin zaio, orain berriz kateatu eta gora, 12 eta 9. Bai, zan dugun, horre asko aldatzen da, oso gatxada, konzentrazio, oso ondixek dizu. Posturia momentu bako txien dan aldatzen da. Partido guztixe oitxute gozaera bateko posturitxa, oin aldatzen dizu. Horre danak, horretxen ondorixozko gauzak dira. Kalesino. 11 terditik, Etxeto. 9 terditik, Johan. Erraz. ¡No! ¡Dentro! ¡Ven, dentro! Saietxetik, aurreratu eta ongi Goiko. Erasora pasatu da. Ederki. Ongi kendua hori. Oso ondo da, hilera gotietan, Johan, gaur honetan. Oso ondo. Chino. Pues si no. Venga, bien. Dentro, suave arriba. Laster pilota zaila sartu du eta berak bukatu gainera azkenean. Ez ziren lan errazak. Lehen da bizi sartzea zaila. Eta sartu egin du Laster. Eta gero Ormabikoa eta Piparetaz egin duen bigarrena. Bai, pilota gatxo sartu da gaina bitxu ze bota da ben, gaina segiduen bota da, Johanek reakzionetako denporari peskamon. Ezban espero hori batako banik. Eta tanto iesgarrixo. Azera del Río. Ongi eutxi. Postu. Eta ezker horreman sartu eta Etxeto neuka harrapatu beharrekoa du. Ohartu denerako urrun geratua zuen. 13 eta 10. Rebote. Ahí, si te digo suave, ¿me escuchas? ¿Tú me escuchas cuando te digo ahí? El rebote. Pero Goiko Etxeak eta... Es mejor. Como has tirado antes, tic, como el otro día, a picar. Etxeto, gaur galduko balute, 5 puntu lituzkete, eta beste bibikote izango lituzkete, zazpinarekin. Alegia, urrengoa, nahita ez irabazi egin behar, nahiz eta bi eta bat irabazi egin behar behintzat. Bai. Eta irabazten baldin badute, ja, 8 punturekin, nahiz eta bi eta bat irabazi 8 punturekin, saikapen buru geratuko lirateke bereien multzoan eta beste multzoko bigarrenen kontra jokatuko lukete final aurrekoa. Baina, gaur irabazten espaldin badute, urrengoa nahita ez irabazi egin behar. Bai, usia itxizatzut, ez da gaur amaitzen urdinek irabazi ezkero,
bi eta bat izen dabe, ez da gaur amaitzen, Iñakik eta ez da zailkatute, irabazin bidabe bai edo bai, eta bi eta batekoaz empate irukoitzakatuko zan, eta ikusin dire kantoa bera hie, eta bitxe utzekoaz, aurrera jongo zin, baina galdu izkeko kalera. Venga. Chino, bien. Aguanta. Dale. Venga, dentro, fuerte. Aire agindu dio Etxetok, eta agindua betetzen saiatu da Goikoetxea, baina ezker horman sartu zaio, ezin izan du 14 eta 11. Eta Johan oso ondo errebotitzen. Erasoko aukeri daukenin erasora errebotitzen. Defentzako erreboti toketetan oso ondo peroti ekentzen Iñakiri. Defentzako lapela egitzen, eta oingo EPM, ezker paretien kontran jarri hotza. Txokoan, ezker horma jo duenean irten egin zaio Johani, arazoa Etxetorentzat. Eta orain berriz Juleni baztertu zaio zeharo pilota. Ez da oraindik amaitu bigarren joko hau, 12 eta 14. Ongi bidiratua dute, baina amaitu egin behar. Bai. Aurreko partiduen bi eta lau aurretiko izan da azkena momentuen galdu duen, así que kontzentraute jarraitu dugu horrein. Atrás. ¡Voy! Bien. Sale. Ven. Atzera. Bien, libre todo. Etxeto. Ongi errotua. Goiko pilota zaila sartu du. Johan. Barrura. Ordoa Goiko ez da sartu. Etxeto. Amarterditik errebesez. Bueno, pixkaban neurria hartu dio saskiari. Amabosgarrena Johan eta Del Riorentzat. Lehen da biziko jokoa 15 eta 14. Goikok eta Etxetok irabazi dute. Baina bigarrena urdinentzat izan da. Aserre bizian aetzeko atzelaria. Eta hirugarren joko hau irabazten baldin badute, gorriek sailkatuta egongo dira. Galtzen baldin badute, hirugarren partida irabazi beharra izango lukete. Eta Anek hortxe dauka. Del Rio. Bai, alaxe, Julen lehen zetak gutxigatik, baina galdu egin duzue bigarrena bai, orain hirugarrenean, kale do bale? Bai, pena ez, lehenengo zeta, baina bueno, atera gara orain dana ematera, eta hemen gaude partida irabazteko, eta dana emateko, eta pozik, bueno. Azkenera arte saiatuko zarete. Bai, hori argi dugu, torri gara ora disfrutatzera eta dana ematera. Zorte hon. Venga, mi esker. Beno, zientziatekoa zuzara, Ibon, baina nik uste, dagoeneko sailkatuta daudela finalerdietarako Beaskoetxea eta Lopez, orain esango dizu zergatik. Beno, Goikoetxeak eta Johanek begiraze estatistika dituzten. Hauek aurreko partidakoak, orain arteko gaurko partida kontuan hartu gabekoak dira, eta Goikoetxeak lehenbiziko partidan sekulako erakustaldia egin zuen, eta asko egin eta ia alenik galdu ez, eginak askoz gehiago izan zituen galduak baino, eta Johanek berriz orain arteko bi partidetan 147,9 eginak 42,1 galduak,
eta gero, ze jokaldiri etekina atera izan dioten, ikusten da gainerako batez bestekoetan, 23 moztuta eginak. Eta egun duzue, Danborindegi, azken partidan aurkari izango dira, baina, eta beraiek, Danborindegik eta Minbielegia ez daukate aukera matematikorik, urrengoa irabaziko balute ere, 2 eta huts irabaziko balute ere kanpoan geratuak dira, baina adiskideak dira eta Etxetori eutsi nahian ikusi dugu hor Jon Etxetoren datuak lehenbiziko partida hartan, galdutakoak gehiago izan zituen eginak baino, 140 eginak, 160 galduak, eta egindakoetan 175 atzean. Del Riok aurreko 2 partidetan, 174,4 eginak, 29,6 galduak, eta egindakoetan 73,7 atzean egindakoak. Eta zergatik esan dut, dagoeneko sailkatuak liratekeela, behira. Tanto aberasari erreparatu beharko genioke. Johanek eta Del Riok irabaziko balute, 7 punturekin geratuko lirateke eta Beaskoetxeak eta Lopezek plus 9 dituzte. Eta 3. joko hau 5 eta huts irabaziko balute ere elukete horra heltzerik izango Johanek eta Del Riok. Beraz, eta berdinketa hirukoitza ja ez da posible, beraz final aurrekoetan dira. Eta gainera, lehenbiziko postua ere lor dezakete, urrengoa, Goikok eta galduko balute. Bai, kasu horretan izango zen, urrengo partiduen, Iñakik eta zeitzen daben, horretzen, eta euren arteko... Iñakik eta irabaziko balute, multzo buru. Iñaki eta Nikolas lirateke, eta bigarren Beaskoetxea eta Lopez. Eta 3. ura Goikok eta galduko balute, multzo buru sailkatuko lirateke. Beaskoetxea eta Lopez, eta bigarren Johan eta Del Riok. Luzegi ateratakoa. Zenbat ditu, 3 pasa. Atzera Goikok. Eta inorretzegoen lekura joan da pilota hori. Txitxakaren beldurrez edo oso moz. Irteko zen pilota baten bila joan da. Julen eta oso arro eta bien tartera joan da. Bat eta huts, gorri. Eta ja, 7. ez, Iñakik atzien itxen daigana. Atzean egindako 9. eta txitxak txulara joandako, txitxak edo txulara joandako 7. Orduan kasu honetan, Johan eta Julenen aukera bakarra, partidua irabazi eta gero Iñakik eta 2 eta huts galtzia. Hori da. Bueno, ez Iñakik eta galtzea, 2 eta bat baldima da ere. Gaur Goikok eta galduko balute, 5 puntu lituzkete. Eta urrengoan, 2 eta bat galduta, 6 lituzkete, baina 7 lirateke helduko. Ez tira lan errazak, baina tira. Partida dagoenean egonik. Hori baino gauza hoberik ez dezakete lortu Johanek eta Del Riok. Los dos, Go. Venga, ahí. Venga ahora. Aire. Venga. Johan. Bederatzi terdian ezker horman sartu zaio eta erori. 2 eta huts gorriak aurretik. Eta barri dobe gorritek, pilota motela eta... Lanerako. Lanerako. Ere nahi dabe lana egin tantu egin edo... Erasokor baino defentzara jokatute gisa.
Eldu egin da Iñaki, eta gero bien tartera ederki. Johanen Ormabiko horretara. Ez dut pentsatu heldu behar zuenik. Ez. Baina heldu egin da, eta gero besoa behar bezala luzatzeko lekurik ere gabe geratu da. Saietxetik saiatu izan balitz seguru asko sarea jo egingo zukeen, eta goi-goitik begira. Eta hor Johan epailei begira, hori balekoa izan da. Larri izan da hor. Hortxe duzu, Eta baleko izan. sarea ukitu ere egin du, baina... Bai, zestia zikutu dago eta zestakit. Esku ez da... Hori da, eskurik ez du jarri sarean. Ia, Ia, hortxe onda. Ia. Ikusi du, neurtu dezadan hori. Eta gero goi-goitik, bien tartera ongi moztua. Bero, 3 eta 1. Meritxoku, Iñakik horre enketan inderrasko bida, eta dana horre sarian kontra holako manejetako. Uno más, Meritxoku. Hay que hacer esta, venga. Sí. A terminar, vamos. 3 eta 1 hasi irabazten. Pantalla importanti bosterako desenpateko set honetan. Etxeto baina handiko atzelaria da. Oso handikoa ere, gaur egungo atzelaririk handienetako bat, zalantzari gabe. Eta onerarekin paretsu ere ikusi izan duguna. Ez da bileroso aurtengo txapelketa honetan, baina langilea da, eta une erabakigarrietan gaur ere lan ona egiten ari da. Eta dena, lehenko zesti ostabe atera. Jarri hotzatik eta ostabe atera da. Ura babestu du, eta... Sistera zaharra atera du berriz ere. Goiko. Mandio Iñakik ezin pasa alere. Iñaki. Julen. Sondia egin du Nikolasek. 1 eta 3. C'est pas possible. Ez diardu eroso, ez du posible. Begira. Eskuko peloti galdu dau. Hau tanto importanti, hau tanto inbaben, hau eta aurretik ja rematetako moduen partidu, baina errore hori inde, ondiok urdinek bizirik. Venga. Ongi kendua. Azpiterditik atzera Johanek. Ongi Nikola. Kampora. Beno, deno garrapatu gaitu ustekabean hori bai, hori lortu du. Johanek begira. Errepikaturik ikusiko dugu. Hemen Goikoetxea ustekabean harrapatu nahi izan du. Desorekatu ere egin da horrez da. Bai, ez da hori bota dira jun, desoreketa egin da, eta ala modun bota dau. Bai. Eta juixe buena jun da, da esan helduko Iñaki, ona izen bazame, baina... Ez da gitor horkatila, pixka bat, biurritu egin zaion edo... Zer dixo hon bada lurrien, eta ez dakiz, baina desoreka egiten bai, zerrekatu egin. Baina besterik egiterik izan ez duelako egindakoa izan da errepikapenean ikusi dugunez. 4 eta 1. Goikoren azken sakea izan da hori. Ongi Julen! Eldu da Goiko, moztu, biurritu. Bikain berriz ere Del Rio.
Arrotu eta atzeratu Etxetok. Goiko. Osino, basa. Horrez aldu ukitu, nik baietz esango nuke. Eta azkenean... Ez dakit, ba? Gelditu egin da, baina bera gelditzeak ez du, esan nahi... Baina hori eskatu miko lehen. Epaileek tantoa erabakitzat, bukatutzat eman paldin badute, jokatzen jarraitu erreongo da. Bai, bera geratu inda, baina epaileek ez da emone txartzat. Eta orain joan zait, ez ba, zalantzen txokora, ez dakit. Ez dirudi eskatu ere egin dutenik. Seguru asko Julenek berak jakingo du, oraingoan ukitu diat. Eta, bueno, kanporatuta geratu dira eta zaleak agurtu eta eskertu nahi izan dituzte. Johanek eta Del Riok eta Julenek nik uste oso garbi jokatu duela. Bai, geratu inda, ez dago momentu aprobetxau epaileek ez dagoelako ezer esan. Bera esan dago geratu inda ikutu diot eta agorrisek hori baliatu da bezateko epaia izu indau, bera geratu inda eta... Lehendabiziko jokoan zalantzen txokora joatea eskatu du eta han berak garbi esan du ez dut ukitu. Hemen berriz epaileek ez dute txartzat eman, baina berak sentitu egin du pilotaren kolpea eta gelditu egin da. Bai, onguen sentitu egin dau da ja amorruz indau garrazi ja segiduen. Baina Goikoetxearekin enator bat, gelditu egin da, bai, baina gelditu egin da, baina epaileek ez dute tantoa erabakitzat eman, eta zuk bien bitartean jarraitu beharra daukazu. Eta aukeri daukezu gaina zalantzen txakora juteko, pasadoz, zalantzen txakora jut, listo, baina bai, hori baliatu dabe, esateko epaileai, gero hor justo Nikolasek eskatzera jut da, baina Beno, bost eta bat irabazi dute. Goikoetxeak eta Etxeto, gor duzue Julen Del Rio, aurrera egiterik ez dute izan, lehendabiziko fase honetan, Damorindegin biel zituzten aurkari, Damorindegin ez du bainarteko partidari jokatu ahal izan baina, eta gero beste bibikote handi, Beaskoetxea López eta Goikoetxea Etxeto bikote handiak ziren, eta ezin izan dute urrengo fasera igaro. Baina, hala eta guztiz, nik uste, biek ere, bai Johanek eta bai Del Riok, oso zapore onarekin utzi gaituztela, eta erakutsi dutela, gazte bikainak baditugula. Hori da, bai, bi partiduetan, bai aso honek, bi aurkari haundiren kontra, eta gainera, justuen galdute, eta aurreko partidue euren eskuen eukiden, milagro batek esan daigun milagro bat itxik ez bini da hasi, eta gaur borroka haundixaz, azkenera arte bizirik heldu di, eta posik egon bilitzak emintzat, emondaren maileaz, eta eitxe hon jizustora hon bagaldu dagoelako, baina uste posik atzeko ditzela euren papelaz, eta erakutzi dabe, etorkizune badagoela. Halaxe da bai, hor Johanen aitarekin, Logan Sorozabalekin izketan Julen, eta nik uste aita lehen hanek harrapatu duenean esan digu, gustura zegoela, ikusten ari zenaz, eta ongi ziardutela, eta bai, neu ere, irudipen horrekin geratu naiz, eta datozen urteetarago badago materiala bai. Beno, hane, Goiko solairu horretara ez dakit helduak ote diren, Goikoetxea hortxe. Oraintxe izango ditugu gurekin, Xavier. Heltzen ari direla, elkarrizketa setera, bere alaxe harrapatu ahal izango ditugu, lehen da bizi irabazleak, eta ondoren galtzaileak. Bueno, eta Goikoetxeak eta Etxetok lehendabiziko partida erraz irabazi zuten Beaskoetxea eta Lopezen aurka, eta Goikoren erakustaldi handiarekin. Gaur ez dute hain partida erosoa eta hain biribila jokatu, ez da gutxiagorik ere, baina alere irabazi. Bai, enbida ben hain dabe ez. Ziben ez ben nahi atzeneko partidu arte laga euren zailkapena, ez dabe euren zeukusasune, denpora askotan ez jokatutik etorri di, horre denpora tarte ondi xeuki dabe partidotik partidure, horre berak inaki besan da bere alkarrezketan afektautzela purba berai euren errendimenduen, baina bueno, azkenien defentzan ondo ibili di eta beti bizirik eure bai, nahitxe urdinek
aurretik jun izen dizen, eta azken arte borroka inde, azkenien irabazi dabe, eta horraz, zailkapena ja finikitautela gabe. Bikote nahi duzuenean, aurrera, horrekin ditugu. Aurrera. Beno, zorionak lehenik eta behin, final erdietan zaudete. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zail zegoen gaur garaipena, kostata irabezi duzue. Bai, horrezkenian suerte izan da, ez? Pixkat markatu duna partidua. Hirugarren zeta postantore izan da, edo norkaldu irabazi, ez? Aurren dengoan suerte eukideu, 15-14 irabazten. Bueno, gure berzi egonen da ez dugu eman, irabaztia lortu deu, da guain zaiatu berdeuna da urrengo partidan gure joko eman, eta erritmo hartzen diegu, ez? Berriro txapelketa, geldialdi bat eukideu, eta martxa hartzen dugu. Nicolás, ¿qué valoración haces del partido? ¿Qué valoración haces del partido? ¿Cómo te has sentido? Muy mal, no he entrado en el partido, es que estaba, pero no estaba, gracias a Iñaki, porque ha hecho casi todo solo, es que no estaba en el partido, hay que preguntarse las buenas preguntas para volver más fuerte. Pero en los tantos clave has estado ahí. Sí, 5 tantos, lo más importante, pero no debo jugar así si queremos esperar ganar el torneo a lo mejor. No puedo jugar así, entonces hay que jugar mejor y ayudarle para ir a la victoria y esperar ganar. Se te ha roto la cesta, has cogido otra y al final has acabado con la misma. Sí, alguien me ha arreglado, entonces ya he acabado con ella, pero estaba un poquito perdido eso. Hay que volver y concentrarse y volver más fuerte. Iñaki, zuen azkeneko partidan lehen postu hortan sailkatzea jokatuko duzu, beraz irabazi egin beharko da. Beti, ez da, beti gure intentzioa irabaztia da, beti irabazten badezu konfientza gehiekin zelkatzea sartzea semifinaletan ebai, orduan gu gure joku baitea etorko gea, kantxan gaurko berzioa baina hobi ematea, eta garaipena lortu eta lehenengo postuan geratzia zelkapenean. Zorionak, bikote. Eskerrik asko. Venga, eskerrik asko. Sailkatuak dira, aukerarik bat ere gabe geratuta, danborindegi minbiel aurretik ere, eta gaurkoa galduta, kanpoan geratu dira Johan eta Del Rio ere. 7 puntu dituzte une honetan, Goikoetxeak eta Etxetok, beraz urrengoan puntu bakarra lortuta ere, 2 eta 1 galduta ere, sailkapen buru lirateke, eta 2 eta 5 galduko balute berriz, orduan tantoa berasak erabakiko luke afera, eta kasu horretan nahiko estu daude gauzak. Baina, favorito argiak izango dira partida horretan, Igor. Bai, eta usteot, gaina izango dela partido bat, bai Nikolas bezan dago, ez dagoela eroso, ez dagoela hori, pixkat eurek hori partido hori erabili aldabe bai, apur batez entzazinoiek hueltau, eta ja final aurrekuk aurrien gainien dauzela, aprobetxetako beste sentsazio bataz eta beste konfixantza bataz, baia partido importantieta heltzeko. Galtzaileak inguratu altzaizkizue, Ane? Ez, Xabier, oraindik ere zain jarraitzen dugu, kantxan zeudela ikusi ditugu, pentsatu dugu gorantz abiatu direla, baina bidean egongo dira. Igo gailoan omen doaz, berehala izango dituzu ondoan. Goikoetxeak 15 egindako eta 7 galdutako izan ditu, Johanek 12 egindako eta 7 galdutako. Eta Goikoetxeak gehienak atzean eginak izan ditu, txitsakaren bitartez gehienak, eta moztutakoren bat ere bai. Etxetok 6 egin eta 8 galdu, Del Riok 3 egindako eta 4 galdutako. 393 pilotaka da izan dira partida honetan, gehien Johanek berak, 109, eta gutxien Del Riok 98. Xabier, nahi duzunean, aldabenean dauzkagu. Ordu bete eta 24 minutuko iraupena izan du partidak, 2 eta 1 nagusitu dira Goikoetxea eta Etxeto, eta Johan Sorozabal eta Julen Del Rio elkarrizketa setean. Bikote, txamponaren beste aldea saiatu zarete, baina ezin izan duzu helburua lortu, Julen. Bai, dena eman dugu, azkenean pozik, nik uste dut maila ona eman dugula, eta azken momenturaino dana eman dugu, eta ja bukatu da guretzat Winterra.
Johan, lo habéis intentado hasta el final, pero no ha podido ser. Creo que hemos hecho un buen partido, luchando con Julen desde el principio hasta el final. Quedamos muy cerca de la victoria, hoy también, pero no es suficiente. Hay que volver y seguir trabajando para mejorar y así. Se lo habéis puesto muy difícil. Sí. Teníamos que ganar en 2 sets. Creo que primero estamos aquí. Hoy también a un tanto de acabar el primer set y Iñaki ha salido una cortada de otro mundo y ha ganado el set. Julen, bikote moduan oso ondo funtzionatu duzu eta erakutsi duzu zestak baduela etorkizuna eta gazten aldeko apustu hori ondo egina zegoela. Ni Johanekin oso pozik, oso ondo eraman gara, asko hitz egin dugu eta problema barik. Baita gure jokoa asko gustatu zait, erritmoa eman diogu partidoari eta pixkanak aurrera. Johan, aunque no habéis pasado, habéis formado una muy buena pareja, habéis puesto las cosas difíciles a los contrarios y habéis demostrado que aquí hay futuro. Sí, hemos demostrado que estamos muy cerca de este nivel, que podemos jugar contra los mejores del mundo. A ver si este torneo nos puede abrir algunas puertas y así podemos seguir aprendiendo y mejorando con los mejores. Bikote orain triste egonarren zorionak egin duzuen lanagatik, kantxan erakutsitakoagatik, guk zuekin gozatu egin baitugu. Eskerrik asko. Mi esker, gracias. Gauza gozagarri asko egin ditu bikote honek bai, eta kanpoan geratu dira, ez dute urrengo faserako final erdietarako sailkapenik lortu, baina gauza on asko eginik eta etorkizunean ere horre izango ditugu. Erakutsi dute hoberenekin lehiatzeko gai direla, eta aurrerantzean ere hoberenekin lehiatzeko aukerak izango dituzte bi pilotari hauek. Eskerrik asko Ane, eskerrik asko Ibon, urrengora arte, eta pilotazaleok eskupilotarekin gozatzeko izango duzu urrengo aukera. Ostira larratxean, 10:04 denean hasiko da. Getarian, Gipuzkoako Getarian, Sahatsaga pilotalekuan. Jaialdia eta maila nagusiko partida izango da lehendabizikoa Ezkurdia eta Martija, Etxeberria eta Rezustaren aurka. Plazer bauzue, ordura arte, pasa asteon!